Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao, Azkuna Zentroko letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, artean eta denboran izeneko solasaldia izango da, Valerie Miles eta Estrella de Diego idazleen artean. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras de Azkuna Zentroa. A continuación, tendrá lugar la conversación titulada En el arte y en el tiempo, entre las escritoras Valerie Miles y Estrella de Diego. Bueno, yo creo que Valerie me pide que empiece yo y la verdad es Bueno, Valerik eskatu dit hasteko eta lehenik eta behin. el centro a todo. Eskerrik asko guztioi zentroari, zuei gaur hemen egotagatik eta zorionak, Valeri. Robin Hoodeko bidaia egin dudalako goitik eta bera ona etortzeko, eta bueno, garraio bide guztiak hartu behar izan ditut onaino etortzeko, baina ilusio handia egiten dit zurekin hemen egoteak, Valeri. Izan ere, asko gustatu zitzaidan, elkarri bidalitako mezuetan, pentsara hasi zidan zerbait esan zenidala. Eta gaur goizean zoritzerrez ez naiz egon, eta komentatu duzu gainera esan zenidan, pixka bat harrituta zeundela, ez da, impostoraren sindromea modukoa neukala. Ez, baina hori ez dela izan behar, beti gara emakumezkoak hori daukagunak, hemen gizonek ez dutalak hori sentitzen, eta ezin da izan. Esan zenidan nik nire lana egiten dut, nire zatia egiten dut, letren mundu honetan, baina nire lan hori da beste batzu sariak eskuratzea lortzea. Eta beraz, orain zerbait desberdinak gertatu da, eta horrek hausnarketara eramaten gaitu, ezta? Gaur goizean ere landu izan duzue. Nik liburu bat idaz dezaket, baina gero argitaratzaile bat espadaukat eta Valerie Miles espadaukat, akabo. Beraz, honek guztiak zera dakarki burura. Eta gaur arratzaldean ere egiletako batek euskaraz hitz egin duenean, itzulpenak izpide izan dituenean, aukera direla eta aukera desberdinak edo handiagoak daudela, hizkuntza gutxituetan lantzen dugunean, esate baterako Finlandiera ikasten ari nintzenean jenteak esaten zidan, zergatik ikasten duzu Finlandieraz? Han nengoelako eta beraz esfortzu egin nahi nuelako. Beraz, itzulpen horren ideiak nik uste dut baduela zerikusia, itzulpen gintzen lan zehatzarekin, baina zuk zeuk zure lanarekiko duzun harremanarekin edo badu zerikusia. Azken finean zabalkundeaz ari gara eta hitzak bere horretan itzultza baino gehiago da. Hortik az gaitezke behar bada, Valeri. Bai, eskerrik asko, Estrella, hemen egoteko egin duzun guztiagatik, izugarrizko ilusioa egiten dit, eta gainera harrituta nago benetan, eta niretzat horea da zurekin egotea. Nik berez aspalditik ezagutzen zaitut, baina beste arrazoi batzugatik, eta zure liburua irakurri nuenean, El Prado Invertido liburu hori, niretzat, benetan, nola esan, pentsatzeko momentu bat izan zen, sakon pentsatzekoa. Izan ere, kuadro bat margotzeko ikuspegia ulertzeko modu bat planteatzen duzu, eta hori laizterra azalduko dut. Eskerrik asko. Niretzat, eskertzeko modukoa da sari hau jasotzea, guztio garelako gizakiak, eta ilusio handia egiten du sari bat jasotzeak. Ni beste lagun batekin komentatzen egon nintzen, zerbait jasotzea, ordainsari modukoa dela, ez da, zerbaiti bizitza eskaini diozulako, eta nik badu jada adin bat, baina esan beharra dut urte askotako pasioa izan dela. Eta bitxia da, zentzu horretan, ez da, nik uste duzu ni bezalakoa zarela, eta gure itzulpenetan gauza asko egiten ditugu, idatzi, kritika idazten dugu, editatu ere egiten dugu, zuk ere bai editatzen duzu,
Zuk historialari lana egiten duzu, artearen historialari lana erakusketa guztietan, baina pentsatu ere egiten duzu, gainera irakaslea ere bazara. Ikerlea, eta beraz bai, asko itzultzen dugu gure bizitzaetan eta lanetan. Bai, izan ere itzulpena pentsatzen dugu helburu garrantzitsua duen joera edo jarduera dela. Hau da, hizkuntza bat hitz egiten ez dugunok, elkar ulertu alizatea, komunikatu alizatea, beste hizkuntza horretan ari den pertsonarekin, baina horrez gain, itzulpengintzak kultura bat ekartzen digu gurera, eta beste hainbat gauza. Niri etorri zait burura zure proiektu bat, nolabaiteko itzulpena egin duzuzuk zure proiektuan, eta branta horretan, eta nik uste dut gainera proiektu hori bizi proiektu bat dela. Eta hori artikulatzeko moduari erreparatzen badiogu itzulpengintza bera, gutako bakoitza kulturalki beste mundu batera hurbiltzeko duen modua da, ezta? Mundua ikusteko eta hori da ikaragarriena. Jartzen bagara itzultzen, pasaden egunean erroman esan nizuna, Puskin poeta San Petersburgotik joaten ari denean, Pedro iria orduan, esaten du Pedroren iria maite zaitu Errusiar guztian negarrez eta negarrez erbestera doazelako, eta baina gero frantsesek itzuli egin behar izan zutenean, ez egiten nola itzuli hori. Eta beraz, irakurlegoaren sentimentaltasun hori lortu behar izan zuten beste modu batera, funtzionatzeko efektu horrek. Eta beraz, egin zen itzulpen horrek, Lost in Translation horrek, ez dakit grantan ere bere lekua izan duen, formatu batetik bestera pasatzeko orduan oso interesgarria da prozesua, eta interesatzen zaigun gaia da, ez da, bitartekaritzarena. Bitartekaritza egitea da idaztea, editatzea, batek azkenean egiten duen gauza guztiak, nahasten garelako. Bai, hala da, nik urte asko daramatzat itzultzen, gaztelaniatik ingelesera itzultzen dut, katalanetik ingelesera baita ere, eta asturiarretik ingelesera ere itzuli izan dut sondeio. Frantsesetik ingelesera ere itzuli izan dut. Eta esperientzia hori bizi izan dut, ezta editore modura itzultzaile askorekin egin dut lan. Hizkuntza askotatik gaztelaniara eta ingelesera itzultzeko. Euskara da tartean. Baina rusiratik, txineratik, japoniratik. Itzulpengintza eskolak ere eman izan ditut, 20 urtez baino gehiagoz, Pompeu Fabran. Eta beraz, hainbat ikuspegitatik aztertu dut itzulpengintza, editore izan naiz, itzultzaile izan naiz, erakutsi egin izan dut, eta argitaratu ere izan ditut itzulpenak. Bitxia da. Izan ere itzulpengintzaren teoria asko dago. Baina testu bakoitza desberdina da, eta testu bakoitzera modu desberdinen hurbildu behar gara. Eta hitzetatik haratago goaz itzulpengintzan. Egitura edo arkitektura mental oso bat itzultzen da. Eta itzultzen ari garenean, ez gara arkitektura mental hori berreskuratzeko lanetan ari. Bizigarri egin nahi dugu. Hala, egitura oso bat itzultzen da, izan ere, hizkuntza ez da kultura bakarrik. Mundu egituratzeko modu bat ere bada. Eta horregaitik da hain interesgarria euskara bezalako hizkuntza bat, berezia delako. Eta, esate baterako, euskararekin lanean hasi nintzenean, gauza asko ikasi nituen. Esate baterako, gaztelania heltzen denean eta ingelesa heltzen denean,
nola luzeagoa den euskaraz, ez da, eta editore bezala nintzen konturatu zenbateko aldea zegoen luzera aldetik. Eta oso interesgarria zen, ez dakiz zergatik, baina bitxikeriagatik jakin nahi du zer gertatzen den hor. Baina euskeratik gaztelaniara itzultzeko orduan ere, luzeagoa egiten da itzulpena, baina ingelesera are gehiago. Arraroa da, ez da? Gaztelaniatik ingelesera laburrago egiten delako ingelesezko bertzioa, editore batek badaki, ehuneko 20 gutxiago, espazio aldetik ehuneko 20 gutxiagoa dela gaztelaniatik ingelesera itzultzen denean. Baina ez dakiz zergatik, baina euskerati denean ez da gertatzen, behar bada testuaren arabera, itzultzailearen arabera, hori pentsatu nuen, baina ez testu guztietan gauza bera gertatu zen. Ez dakiz zergatik, baina aztertzeko modukoa da. Bueno, esan didatenez, lagun euskalduna ditut, eta haiek esan didatenez, egitura aldetik finlandiraren pare dago euskara. Biak hizkuntza aglutinatzaileak dira, espero dut, auditorioko jenteak hala dela esatea, oker banago esan. Orduan, aglutinantea bada, desaglutinatu behar da itzulpenean eta zabaldu luzeagoekin, baina arraro iruditzen zait ingelesaren kasua oso sintetikoa delako, eta oso bitxia iruditzen zait nik benetan. Ez nuen inoz esango. Dena den, hemen, aipatu izan den bezala, badago oso interesgarria den zerbait, hizkuntza gutxituen kasuan. Niri gustatzen zait, hizkuntza nagusi ez nagusi esatea. Beste modu asko daude, baina noski, hizkuntza nagusien kasuan komunika gaitezke. Baina, hizkuntza txikienen kasuan, nagusi ez diren horien kasuan, nolabait behartuta gaude esanaian pentsatzera, komunikazioaren esanaian. Beste gauza bada, beste kontu bat. Oso garden bihurtzen direlako. Mundu guztiak ezagutzen dituen hitza direlako, eta hori arriskutsua da. Beste hizkuntza batzuekin lanean hasten zarenean arkitektura desberdina dira, mundua beste modu batera egituratzen dute. Esate baterako, usted izen daiteke gaztelaniaz, gero ingelesez baino ez dago, frantsesez tu edo bu izan daiteke, euskaraz ere, azken finean zu da, ez dago usted hori, eta ingelesez bezalaz euskaraz beste modu batzuk bilatu behar ditugu itzulpena egiteko. Eta hizkuntza hauek itzultzen ez direnean, ikuspegi oso bat galtzen da, munduaren ikuspegi oso bat, mundua egituratzeko modu bat, eta beste hizkuntzetan aukera da. Duela pare bat urte, ez nuen horretan pentsatzen, eta zirraragarria iruditzen zait. Latinoamerikako idazle batzuk eta itzultzaile batzuk Madrilgo Biblioteka Nazionalean ari ziren, itzulpenez hitz egiten, espainiera homogeneizatua erabili nahi zen, Ameriketako itzulpen guztietan. Baina Costa Rican, Argentinarako denarako, eta azken finean hizkuntza botere tresna bihurtzen da zentzu horretan. Nik beti esaten dut ilustrazioa etzela Frantzian sortu. Sortzen da frantsesez hitz egiten zutelako, eta beste norbaitek esan duen bezalaxe, filosofia literario bat da. Beraz, oso interesgarria da ideia hori, oso interesgarria da ikustea norberaren irudiari erreparatu behar zaiola eta ezer segurutzat ezartzea itzultzen ari garenean. Gerundio bat izan behar da, idazten da idatziz, itzultzen da itzuliz, eta nik uste dut hau zirraragarria dela benetan. Esan duzunez, hizkuntza batzuk bereziago dira beste batzuk baino, eta azken finean, ingelesa oso maila altuan dominatzea esate baterako oso erraza da, baina oinarrizko maila izatea erraza da, eta horregaitzi bihurtu da hizkuntza nagusi. Eta gero ja, hizkuntza konplexua da, eta komplikatuz da mailaren arabera oso sintetikoa delako. Baina
oso interesgarria iruditzen zait, izan ere, benetan sartu behar zara mundu desberdin batera, eta ispilu modura funtzionatuko du mundu horrek. Bai, ispilua izango da, eta aukera bat, azken finean, ez da? Aukera bat da. Azken finean, mundua ikusteko eta egituratzeko beste modu batzuk eskaintzen ditu. Eta gaztelaniaren inguruan esandakoa oso interesgarria da. Gaztelania neutro horren bilaketaz esan duzuna, ni editore modura hasi nintzenean, proiektu editorial bat zuzendu nuen IMSen, hori hain zuzen ere Argentinako argitaletxe bada, eta, bueno, urte asko daramatza lanean. Nik MC ordezkatzen nuen Espainian, beraz. Liburu batzuk iristen zitzaizkigun, beraiek, Borges, Silvino Campo, eta hoiek argitaratzen dituzten. Hainbat eta hainbat idazleren lanak. Eta zuzenketa sailetik askotan gauzak zuzendu nahi zituzten argentinotasunak kentzeko hizkuntzari, ukitu hori kentzeko. Eta niri hori ez litzaidake inoiz okurrituko. Nola egin dezakezu hori? Beraz, Granta nolabait esaterren ideia horretatik abiatzen da. Rebeldia honetatik. Homogeneizazioaren aurkako jarrera batetik. Desberdintasun hoiek goraipatu nahi izan ditut nik. Bai, eta gaztelaniaren kasuan, esate baterako hitz egiten ari zinela, zer etorri zait burura. Badago idazle bat, emakumezkoa, ez dakite ezagutzen duzuen, Rita Indiana, paregabea da, eta publikotik, bai norbait txalokari da orain, txalokari dira. Bueno, oso idazle ona iruditzen zait, eta gainera, berak ez du inongo konplexurik modismoak erabiltzeko, dominikanoak, karibeñoak, edo dena delakoak. Eta batzuetan, ni esate baterako, ez naiz modismo latinoamerikarren oso ignorantea, baina esaten dut. Eta hau zer da, baina zirraragarria da zure buruari hori galdetzea. Hizkuntza berean dihar dugu, baina ez. Benetan uste duzu hizkuntza bat ulertzen duzula, baina gero itzuli beharren ikusten zara. Eta hori oso polita da, aniztasunaren isla da. Eta uste dut, erronka ere badela. Bai, eta nik uste dut horrela hasi ginela. Baina gero, elkarrizketan modukoa sortu genuen, benetan itzulpenarekin hasi ginena, baina beste hizkuntza batzuetatik. Garrantzia eman genion. Izan ere, ale bakoitzak, zentro konstelar edo kanpo magnetiko baten gizan funtzionatzen du. Hau da, iman bat altxatzen duzunean gauzak hurbiltzen edo aldentzen dira, baina mugimendu bat sortzen da. Eta mugimendu honetan jarduteko modu asko bar ditugu. Eta hementxe ikusteko edo ahotsak ikuspegiak aipatu bar ditugu. Ideia bati erreparatzen diogu ikuspegi askotatik. Esate baterako. Azken zenbaki honetan, Ertamerikaz hitz egin genuen, eta bi tekstu berreskuratu nituen oso erreportaia onak izan zirela bere garaian, bata Martha Gellhorn egile estatu batuarrarena, eta hain zuzen ere gerrako kazetaria izan zen, eta bera izan zen Normandiako hondartzan egon zen pertsona bakarra, kazetari bakarra, Bigarren Mundu Gerran. Eta Hemingwayen emaztea zen. Eta Hemingway ez zegoen hondartzan, bera emaztea zegoen. Beraz, ez da oso harrigarria, hau gerora jakitea, ez da? Beraz, 80 urte zituenean, Panamara joan zen, Panamako inbasioaren garaian.
Ez zitzaiolako bat ere gustatu, eta zerre horren ondorioz, berak bere begiekin ikusi eta idatzi nahi zuen gertatzen ari zen haren inguruan. Eta John Tidian daukagu, bera El Salvadorren egon zen, 82an. Lurrikara oso handi bat egon zenean. Denbora luzea pasatu zuen El Salvadorren eta deskribatu egin zuen bertako egoera. Bitxia badirudi ere 80ko hamarkadan idazle eta kazetari asko zeuden gerra arloan Nikaraguara joaten ziren, Ertamerika oroar idazteko gai potentea zen, eta hau Grantaren garaiko artxiboetan ikusten da, ez da? Sergio Ramirez askotan agertzen da, Christopher Hitchens bere garaikoa, elkarrizketatu egin zuen, behin-behineko presidente zenean. Baina, azken finean, hauek itzuli ziren, gizonezkoa zirenean hoien lanak itzuli ziren gaztelaniara, baina bi emakume ikaragarri hauen lana etzen inoiz itzuli. Beraz, aukera izan nuen ardatz moduko bat sortzeko eta bateratzeko kanpotik datozen pertsonen ikuspegiak. Eta momentu konkretu batean gainera molestoak izan daitezke. Ikuspegi hori beste toki batetik datorrelako, ezta? Eta jendeak esango du, eta ez jakingo dute ba. Baina beraien ikuspegia oso interesgarria da. Gure buruari, gure buruagatik galdetzera garamatzalako. Bai, oso interesgarria iruditzen zait, izan ere, itzulpenak berreskuratu egin ditzake gauzak, eta lehen, esan dugu, itzultzen ez den guzti hori ez dela existituko hizkuntza horretan ez diarduenarentzat, eta izugarrizko ardura da. Testuan bertan, nahi baduzu gaizki jardun dezakezu zure testua bada, baina itzulpen lanean beste pertsona baten ahotsa da. Eta uste dut oso interesgarria dela ikustea zer itzultzen den eta zer ez. Gainera uste dut emakumeak ezabatzen joan edo erreskatatzen joan garen toki hoietatik itzulpen gintza da behar bada azkeneko postuetan dauden arloetako bat. Eta lehen etzen eukan erantzunik horretarako, nik ere ez daukat erantzunik galdera honetarako, zergatik gertatzen da hau. Zergatik egiten ari garen lana orain, zergatik ez den lehenago egin lan hori, oso interesgarria da. Eta ez dakit, nik uste dut harrera kontu gati dela. Izan ere, zerbaitetara ohitzen garenean, eta honek hizkuntza hitz egitera garamatza, ez da, ohitzen gara horretara eta gero ja ez dugu besterik ikusten. Jendea galdetzen didanean, zergaitik joan zinen Estatu Batuetatik, da esaten diet, ez nuelako bertakoaz harago ikusteko almenik, dena zen agerikoa, baina gero hasten zarenean, maskara kentzen, eta gauzei beste modu batera erreparatzen mundu aldatu egiten da. Eta nik jakin nahi nuen zer den berezita den hori, sentitzea desberdina den hori, horrela liluratzen zaituelako munduak. Eta horregaitik esaten nizun lehen, kamerinoan ari ginela, onateratzeko zain, batez ere muga dela, ez da, lekuri politena. Ni frantsesa ikasten hasi nintzen duela urte batzuk, eta ezagutzen nuen, baina zen, bizitza ezin dut aldatu, hizkuntza bai. Eta ideia hori, Laurie Andersonek esaten du baita ere, ez da, Parisera doanean bere ahotsa akutu bihurtzen da, beste pertsona bat bihurtzen da. Eta nik uste dut beste pertsona bat bihurtzearen ideia horrek baduela zer ikusia, sari bat jasotzean izaten duzun harridurarekin, esate baterako.
rol aldaketa daude, esate baterako orain publikoaren gana jaizten naiz, bertan isertzen naiz, eta aldatu du rola. Itzulpenaz ari gara, baina denbora ere izan daiteke, edo deslokalizazioa, bakoitzak nahi duena izan daiteke. Ezinezkotasuna baita ere, ezta? Nik uste dut azkenean itzulpengintzatik maite duguna da, inoiz ezingo duzula jatorrizkoaren beste esan, maila berera iritzi, antzekotasunen geratzen garela, baina, bueno, baliteke hurbiltzea da ideia, ezta? Eta, bueno, ez dut oso drakaniena jarri nahi, baina bai, honek badu mamia, hizkuntza mundua maite duenarentzat honek badu bai, mamia. Psikoanalista batek esaten zuen bezala honek bertigoa ematen du. Bani gogoan dut, behin Montevideon egon nintzela elkarrizketa batean, Ida Vitalerekin, poeta uruguaiarrarekin, eta hain zuzen ere, itzulpenez aritu ginen. Nik esan nion George Steinerrek baduela oso saiakera ezagun bat, eta bertan esaten da itzulpengintzan 4 pausu direla. Lehen pausua konfiantza da. Bigarrena, nola baiteko erasoa eta atzetik restituzio dakarren zerbait. Beraz, oso pentsaera agresiboak dira, norbaitek maite duen testu ematen zaio eta hor hasten zara konfiantza, oldarkeria, aldatuz gauzak eta esan nion zuri zer iruditzen zaizu, Ida. Eta esan nion, testua maitalea da eta zuk desmuntatu behar duzu. Eta ez dakit Idak 98 urte inguru zituen garai hartan, baina berak azaldu zuen nola itzultzea maitasunezko ekintza dela, norbaitek konfiantza jartzen duelako zugan. Eta ez konfiantza truko zentzuan edo, norbaitek zugan konfiantza jartzen du, bere mundua ematen dizu, eta zuk mundu hori beste toki batera eraman behar duzu, baina mundu hori bidetik galdu gabe. Beste hitz batzukin, beraz, negoziatzea da etengabe. Erregistroak negoziatzea. Sobre todo, tú tienes que entrar a ese... Bai, eta batez ere mundu horren barrura sartu behar da, eta bai, alarmagarria da. Sartu behar dugu gure egin gabe, baina askatasunak hartu behar ditugu gero ere askatzeko. Hau da, emadazu, askatasun hori gero askatu dezadan. Iruditzen zait, zer egin hori bikaina dela eta oso prodigiotxua. Eta era berean, badirudi berez gertatzen den gauza bat dela, eta behar bada horregatik emakume horiek, kostelaziorako, historiarako, genealogiak egiteko berreskuratu dituztenean. Izanen niri gustatzen zait, femeninoak diren genealogiak egitea. Ezkematen ez dielako haiek bakarrik, guk, emakumeen inguruko zerbait egin nahi baldin badugu hori azpimarragarria da. Era beran eta oso interesgarria, alaber, testu inguru honetan. Izan ere, azken batean ni kuadro bat ikusten ari naizenean itzultzen ari naiz. Etengabe ari gara gauzak itzultzen. Itzulpena modus operandi baino gehiago modus vivendi bat da. Bizi modua izan ere, etengabe hor negoziazio bat dago. Asko gustatzen zait seduzitu behar den maitale horren ideia, ezta? Zenean oso intimoa delako sortzen den harremana, eta testu hori ateratzen dugunean buelta bat eman behar diogu, ez baldin badugu zehazki testuak duen esanahi hori erreproduzitzeko modu bat aurkitzen, eta batzuetan ez dugu aurkitzen eta altxa egin behar dugu, zutitu eta buelta bat eman hori bilatu alizateko. Bai, halaxe izaten da, eta gustatzen zait kuadroekin egin duzun konparaketa hori, kuadroak deskribatzen ditugunen ere gertatzen da. Izan ere, testuak eta paratekstu horiek idatzi egin behar ditugu, kuadroak azaltzen,
Eta sakondu nahi nuke esperientzia horretan, ekstasi horren bilaketa horretan, baina hor sartzeko, elkarrizketan sartzeko, irakurri egingo dut, eta, bueno, orain beste lengoaia batera egingo dugu jauzi, beste itzulpen mota batera. Hemen, lehen goizean ere aipatu dugu, Iban de la Nuezen eksposizio horretaz. Inoiz ez erreala, beti egiazkoa. Hori da, bere lana, eta hemen ikusi dugu, irakurri egingo dizuet katalogoaren lehen paragrafoa. Katalogo hau bikaina da, badakigu ez direla errazak egiten, eta arteaz ari garela eta denboraz ari garela, nik hemen erakutsi nahi nuke zenbateraino den garrantzitsua katalogo hau niretzat. Izan ere, honetan lanean ari naiz, eta goizean esan dudan moduan, eta berriro insistitzen dut, liburu honen garaia, aldia, infinitua da. Ezin dugu pentsatu orain, esaten dugula liburu baten publikazioak hor leiho bat daukala eta ezpada orduan saltzen gero ez dela itzultzen, hori ez da horrela. Gauza bat existitzen denunetik hor dago eta denboran irauten du. Behar bada eksposizioa agortuko zaio eta honetaz ere hitz egin dezakegu, baina testigu hori hor geratzen da. Lekukoa hauxe da, eta hauxe da Iban de la Nuezek bere entxeguan adierazten duena lehen entxegu edo saiakera honetan. Inoiz ez da erreala, baina beti egiazkoa. Hori idatzi zuen autore batek marrazki batean. Lerro bakar batean adierazten du zein den arte eta literaturen arteko sinbiosia. Estandarte bat da artea genero literariotzat hartzen duten artistentzat, edota literatura eksposizio proiektutzat hartzen dutela. Hau irakur dezakegu era berean kritika gisa, estatuskoari egiten zaiona. Non mundu bat zein bestea gobernatzen duten sistemei egiten zaion kritika eta itxiak geratzen diren. Koto itxi edo eremu itxi geratzen diren. Guk gure hitzaldia prestatu dugunean aipatu zenuen, eta orain ere berriro idei hori berrartu duzu, izan ere pentsatzen dugu orain dena eskurra dugula. Eta hori, berrikuntza handia da, eta, erredundantzia izan daiteke, berrikuntza berri esatea, baina 30ean zer gertatu zen jakin gabe, ni ez nengoenan erradikalki, eta orduan nola zerbait gertatzen denean, ez gauzak betierekoak direlako, gauzak beharrezkoak direlakoak dira, kontingente izaera horrek beharrezkotzen ditu, eta sarritan, pentsatzea, zuk planteatzen duzun modu argi horretan, pentsatzea, katalogorik gabe ez daukagu arteren historiarik, orain erreprodukzioak egiten dira, bideoak, baina izan zen, momentu bat, non nik 19 emakumeen proiektu bat egin nuen, eta horrez neukan erreprodukziorik, eta ez nituen aurkitzen kuadro horiek, nik tesi bat egin behar nuen, katalogoen inguruko tesi bat, non emakumezko batzuk zeuden, eta nik azaltzen nuen emakume horiek profesionalak zirela oinarrian, izan ere, euren obrak esposizio batera eraman zituzten, eta erakusketa, hor dako tulu horiekin krokis bat egiten nuen eta pentsatzen nuen zeri buruzkoak ziren irudi horiek, historia, bodegoiako ziren, baina orain artearen historiako ikasleek ezin dute zinitzi performance batek bideo bat ez izatea, baina garai batean ez zegoen argazkirik ere. Beraz, horrek katalogo bat izan oizen sarritan lekuko, errealitate eta egiaren lekuko, testigu, eta gaur egun hori oraindik ere erronka handia da, izan ere batzuetan hitzak bakarrik geratzen zaizkigu, katalogorik ez, eta bidaia transozeaniko, transatlantiko horietan kronikak baino ez geneuzkan bere garaian. Puntu bat, non mundua kontatzen zena baino etzen. Etzen ez da idazten zena. Eta iruditzen zait dekalax hori
bueno, oso lotuta dagoela oraintxe irakurri berri duzun atal horrekin. Bai, halaxe da. Gainera, aipatu duzu, bueno, selekzio bat egiterakoan, bueno, katalogo batek erakusten du hor, badagoela norbait, kuratoretza lan hori egiten, esposizio erakusketa hori hautatzen. Hautaketa pertsonala da. Kuadro edo artelan horien ikusmolde bat dauka atzean, kuadro horien konstelazio bat agertu nahi du motibo batengatik. Eta hor, halaber, pertsonaren begirada ikusten da, hautaketa nabarmentzen da. Bai, nik esan ohi dut, eta lehendik ere aipatu du Ibanek, nik ere uste dut, nire belaunaldian, ikasi genuela erakusketak egiten zuten pertsona horiekin lanean. Eta ez da ikasteko modu txarra. Itzulpena egiteko behar bada, ez da inzurruna izan behar, eta horko jokoak ulertzen jakin behar da, testuaren jokoak ulertzen, baina erakusketa bat liburu baten modukoa da niretzat. Izan ere, hor liburu bat dago, bueno, liburu batean, kontakizun bat dago, erakusketa batean irudien bidez egiten da, eta hor badakigu, askotan idazten dugunen ordenagailuan ideia bat galdu egiten da, eta edo agertzen da, eta pentsatzen dugu inoiz ez dugula hain ideia ona izango, edo galdu dugun ideia mundiala izan dela, eta hori ez da inola ere horrela. Baina hori liburuetan ere gertatzen da, batzuetan kosta egiten zaigu eta behar izaten dugu pertsona eskuzabal batek eta berriro ere eskuzabaltasuna eta zaintza jartzen ditugu hemen mahai gainean behar du, erakutsi behar du, eskuzabalki eman behar dizu irudi edo artelan hori, idazten ari garenean bezalaxe. Eta hor bilatu beharko dugu nondik igaro, nola azaldu. Baina mediazio bitartekaritza kuratoretza lan horretan, hor gu markatutako jokaldi batean gaude. Saiatzen gara ikusleak hori ikusiko duela, eta horretan ere liburu baten antzartzen du, zuk nahi duzu hor, kombinazio hori ikustea, eta nahi duzu artelan batek beste baten ondoan jarrita, esan nahia aldatzea. Itzulpenekin behar bada, ezin da, baina bai egin liteke, izan ere, zati osagarri horiek gabe, ez luke funtzionatuko, orduan egingarria da, baina funtzionatuko ote duen zalantzan geratzen da. Hor, nik sarritan esan ohi dut, azkenean, ez direla hor utzi ditugun testu multzo batzuko. Hor egiten ditugu narratzaile gazte honenen bildumak eta ez ditugu biltzen alfabetikoki, jaiot urteari begira, adinari begira. Hor biltzen ditugu testuek elkarrekin duten interakzioaren arabera. Eta horixe gertatzen da erakusketa bateko hautaketan. Ez da gauza bera kuadro bat beste baten ondoan ikustea edota alderantziz begiratzea, ordena hori aldatzea, hor aldatu egiten da esan nahia. Eta horretan, gainera, artea eta denbora mintzagai ditugun honetan, badaude ezberdintasunak. Artearen eta literaturaren arteko ezberdintasun nagusia denbora da. Izan ere, idazketa, literatura, arte sekuentzial bat da eta margolana aldi berekoa, simultaneoa. Baina hemen, zure liburuaz gehien harritu nahuena, edo gehien liluratu nahuena, Prado hori buruz idatzetako liburu horretan, da non, iristen zen ideia batera, esaten duzuna, artelan bat aldi berekoa eta izoztua dela era berean. Hori proiektu batean ikusi dut berriro ere aurten eta berriro irakurri dut liburu hori idatzitakoa eta
azpimarratuta daukat, eta ez nintzen ohartu ere egin horretaz, eta orain nire amaren heriotzaren ondoren ikusi dut. Hau da, liburuak bizidunak dira, eta artelanak ere bai. Artelan batek zure egoeraren arabera egingo dizu harrera, liburu batekin gauza bera gertatzen da. Liburu batera itzultzen garenean gertakizun esanguratsu baten ondoren, aldatu egiten da gure pertzepzioa. Pertsonekin gertatzen zaigun bezalaxe. Behar bada lehen interesatzen zizun pertsona bat orain ja ez zaizu interesatzen edo alderantziz. Hor sartzen dira begiradaren eta beste hainbat aldagiren abaguneak. Antje Pertsek ere askotan aipatzen du, berriro ere begiratzeko behar horretaz hitz egiten du. Eta horregatik esaten dugu liburuek ez dutela 3 aste irauten. Liburu horiek gure apalategietan ematen duten denbora dute. Hori da beren bizi iraupena. Granta irakurtzen dugunean, hautatutako kuratoretza lan baten ondorioa den horretan, irakurtzen ari gara, jarraitzen dugu, baina ez du esan nahi ordena berean irakurriko dugunik beti. Erakusketa batean gertatzen dena esan du, hauxe da ikuslearen ibilbidea, bai edo ez, duk ez dakizu, zer gogo izango duen ikusle horrek. Bada, ideia horiek guztiak hor daude, eta behin hortik aterata, ez dakit, lotura kontua den edo zer den, baina asoziazio kontua izan liteke. Bai, Latinoamerikari buruzko azken ale honetan, egia da, une honetan, momentu konplexua bizi duela, Arte Amerikak, indarkeria handiko momentuak, egoera politiko muturrekoak, baina, era berean, egoera honetan dagoeneko luzaro eman dute, eta ez dut egoera hori ezkutatu nahi izan, baina ez dut nahi egoera bakartzat azaldu. Izan ere, badira, idazleak, bikainak eta gutxi ezagutzen direnak, eta leku horietatik loratzea nahi nuen. Eta irakurketa bat proposatu, non ez gaitun berehala bere ganatuko. Nahi nuen irakurketa izan zedin, hausnarketazkoa irakurtzeko Salvadorri buruzko zati, esate baterako, hor indarkeria zati batzuk daude, eta hor irakurlari egindako sarreran diot. Bide bat hautatu zaizu, baina zuk nahi duzun lekutik sartu eta zetezke, arriskua zure kontu. Izan ere, zuzenean bide bat hartzea edo ikuspegi bat hartzea asko izan daiteke, intentsitate handiko irakurketak direlako. Baina hor, era berean batago memoriaren inguruko beste ideia bat ere. Izan ere, kuadro bat izango da bezperan edo iaz ikusitako kuadro berbera. El Prado, esate baterako ongi ezagutzen duzu, txikitatik, baina udan edo neguan, euria ari duen edo eguzkitsua den egun batean, ezberdina da dena. Eta artelan horren oroitzapena ezberdina izango da, eta berriro ikusten duzunean, behar bada pentsatu duzu, nik uste nuen hau, bai, eta horixe berbera gertatzen zaigu liburuekin. Memorioa badago batetik voluntarioa eta involuntarioa, eta harrigarriak dira sortzen diren harremanak, izan ere batzuetan lotzen dira ideia batzuk, eta ezakizun ondik datorren, eta agertzen da zerbait, bat-batean, eta ideia horrek etxe batera eramango zaitu, bizitza batera, behar bada zurea izango da, edo ez dakit. Eta memoriaren ideia hori, eta memoriak dituen trampa horiek, ez uste duzu behar bada oso ongi ezagutzen duzula liburu bat. Eta irakurri bezalaxe dagoela beti, baina itzultzen zara, liburu horretara, eta hor, ohartzen zara, basarritan, saiatzen gara oso ongi ezagutzen dugun liburu bat gogoratzen, edo artelan bat, edo eta etxe bat gogoratzen,
Eta horrek usten dugu gauzak, bueno, ez direla bakarrik haurtzaroan aldatzen, haurtzaroan beti, hori bistakoa da, baina bizitzan zer gerora ere aldatu egiten dira. Eta iruditzen zait, memoria miragarria dela, horregatik sorpresa asko ditu, sustoak ematen dizkigu, gurekin jokatzen du, eta hori oso ongi dago. Bai, etengabeko eraldaketa prozesu bat da. Eta itzulpen prozesua ere bai, memoriak etengabe itzultzen duzuk, uste zenuen, etxe bat zenuela, eskailera pila batekin, eta azkenean hiruzpalau baino ez ziren. Bai, etengabe itzultzen du gure memoriak, bai, badira hainbat leku, zeinetara itzultzen garen, txikitan ezagutzen ditugu, eta gero helduaroan itzultzen garen, eta dugu, ai, ze txikia, nik ikaragarri gogoratzen dut hau, ezta? Edo eta ezberdin. Bai, eta memoria horretan itzulpena ere badago. Eta memoria hori bikaina da, baina iruzurtia era berean. Bai, denbora pixka bat geratzen zaigu. Alguna pregunta. Eta gero, galderak egiteko tarte bat ere zabalduko dugu. Oraindik baditugulako minutu batzuk. Quizás puedes comentar un cuadro, pero yo comento... Irakurketa batekin gertatu zitzaidan azaldu nahi nuke jarraian. Madame Bovary eleberriarekin. Nik oso gaztetan irakurri nuen. Eta ez nuen irakurtzen nuenaren erdia ulertzen. Baina irakurketa hura ezinbestekoa bihurtu zen niretzat. Momentu hartan lehenengoz sentitu nuen jendeak esaten zuena, irakurketa arriskutsua izan zitekela esaten zuen jendeak, eta orduan pentsatu nuen, hau bai arriskutsua dela. Emakume honek, probintzietatik atera nahi du, bizimodu berri bat nahi du, maitatu egin nahi du, berak maitasuna nahi du, ez du bizimodu aspergarri hau nahi. Zerbaiten bila dabil bere bizitzan, zerbait gehiago nahi du. Eta hori ikusi nuen, eta horrek hainbat ideia ekartzen dizkizu burura, zer izan daiteke etorkizuna, zer izan daiteke bizitza, eta ez nintzen hartu beranduago arte, non hizketan ari nintzen kide batekin, eta esan zidan, baina zer diozu, Madame Bovary da liburu txarrak irakurtzen dituen emakume bat, bizimodu txarra dauka, eta bere buruaz beste egiten du. Eta hor, sentitu nuen nola esan dezakezu hori, ezin duzu hori esan. Eta berriro irakurri nuen. Eta nire interpretazioari eutsi nion. Bai, eta hementxenago, oraindik. Baina, bitxia da ikustea nola, irakurtzen ditugun gauza horiek, ikusten ditugun artelan horiek geureganatu egiten ditugun. Eta behar bada erabat oker gaude. Baina ez dio axola, zer axola dio ba. Lehenzik zu, idazle, filosofo bikaina da, emakume berezia benetan, oso fina da, intelektualki ere, eta berak testuaz eta irudiaz hitz egiten du museora joateaz, museoi galderak egitea, eta elkartruke horretaz hitz egiten du, ezta? Esaten denaz, esaten ez denaz, eskutatzen denaz, eta hori esaten du. Eta esaten du, bueno, ni museori izan naiz, eta esaten du. Hitz egin dezagun berak, bueno, nire obraz baino lehenzik zuzitu, eta txakur horiko jazaztu zela esaten du. Eta esaten du, hau da nire obra. Eta beraz, hor, ideia patrimonial hori, baina ez helburu kolonialista batetik, baizik eta emozioetatik abiatuta hor ikusten da, no, gero esaten du, bai, berak esan zuen, hori nire obra eta esan zuen, bai. Bueno, bakoitzak, bueno, nor bere artelana gorde dezala. Eta iruditzen zait hori dela benetan garrantzitsua. Izen ere, bueno, zerbait irakurtzen ari garenean, zerbait interpretatzen ari gara.
hizkuntzak interpretatzen diren bezalaxe, bueno, badira, hizkuntza batzuetan zoriontsuago gara besteetan, baino nik frantsesa utzi egin nuen bere garaian eta ingelesean topatu nuen nire bizitzako hizkuntza. Eta etxean ez zidaten kasurik egiten, eta derrigortzen egin duten, frantsesa ikastera eta D.H. Lawrencen eleberriak ikasten dituen, nekielako oso arriskutsuak zirela, eta hor ikusten nuen, bueno, penniless, zer izango da? Que no tiene pennies, ez dauka dirurik, ez da? D.H. Lawrenceekin, bueno, gero badakigu ez dela erraza bere ama hizkuntzan irakurtzea ere autore hau. Baina D.H. Lawrencera itzultzen naizen bakoitzean, gogoratzen dut bere lehen short story horiek, bere historia labur horietan nik, berak esan nahi zuen hori, asmatu egin nahi izaten nuen, erabat ulertzen ez nuen hizkuntza batean. Eta etxean ikustuten zenbaterainoko pasioa nuen nik ulertzen ez nuen hori irakusteko eta horren zantziten, bueno, behar bada ingelesa ikasteko momentua da, eta ez frantsesa. Bai, oso inteligente iruditzen zait, eta gainera, bueno, zuen gurasoei etzen hemen egin, baina orain itzuli zara frantsesera, bai, itzuli nez frantsesera, bai. Gure elkarrizketaren amaierara iristen ari gara, baina orain mikroa zabalduko dugu. Ea badagoen, galderarik publikoan argiak piztu ditzatela bestela ez du piperrik ikusten. Bai, horrelaxe jarri naiz, itxasontzi batean banengo bezala hobeto ikusteko. Galderarik publikoan? Bueno, izan daiteke edo zer, ekarpen bat, irakurketa bat, galdera, hausnarketa. Zein gustatzen zaio Rita Indiana? Hemen. Zerbait esan nahi duzu? Esan beharko duzu zergatik, ez da? Nahi baduzu, noski. Galderarik ez dagoenean, hemen izketan ari den garenok oso modu agresiboan eta olorkurak jartzen gara, ez dute zer galdetzen, Rita. Ritaren zate egingo dugu. Jendeak jakin dezan nor den Rita Indiana. Ni editore bezala iniz pentsatzen, baina ez naiz editorea. Bai, deskubrimentu bat izan zen, bere lanak publikatu zituzten, idazle berezia da benetan, izan ere, bera datorren tradizioko aurrekontu guztiak ondatzen ditu. Espero daiteke bere adinagatik, idaz moduagatik, bere eleberriak, batez ere Saturno, eta azkena bikaina iruditzen zaidana, barkatu, mi edorena, hor Latinoamerikako tradizio batetik datorrela, eta gizonezkoak idatzetakoa, eta hori dena aldatu du. Erabat originala den idazlea da, hizkuntzarekin jokatzen du, behar bada horregatik musikoa ere izan da urteetan, eta oraindik ere hala da. Eta nik gomendatzen dizuet Asmodeo irakurtzea. Asmodeon, deabru batek pertsona bat bereganatzen du, eta gero beste pertsona bat bilatu nahi du, oso zarra egin zaiolako, eta beraz bereganatu beharreko beste bat aurkitzen du. Asmodeo gomendatzen dizuet, miragarria da, eta iruditzen zait, sari ugari izan beharko lituzkeela Rita Indianak dagoeneko. Gogoratzen naiz, nire eskuetara iritsi zen liburu etzela Papi, baizik eta Mukama, eta Buenos Aireseko aireportura itxi nintzen, eta ezin nintzen geratu irakurtzez la Mukama de Omikunle, eta gero galeuziaten, zeri buruzkoa da? Eta esan nuen, ez dakit zer azpimarratu, baina hor ikusten dugu beste lerritatzeko pertsonaiak agertzen diren, gero artearekin ere jolasten du, lotura handia duelako, iruditzen zait, idazle bikaina dela, sari asko izan beharko lituzke. Eta, ni benetan oso jarraitzaile sutsua nintzen, eta gonbidatu ninduen Rodio Marcosek liburu bat aurkeztera,
eta ni hor nintzen zaleen taldekoa, eta ez nuen sinetxere egiten Errita Indianaren ondoan nengoenik, baina bai, autore bikaina da. Oso ongi. Bai, hemen txenago. Nik esango nuke literaturak eta arteak denbora sostengatzen duela eta gu geu ere sostengatzen gaituela. Dagoeneko esan duzue, baina galdera bat egin nahi nizueke. Izan ere, zuek artea eta hitzak itzultzen dituzue, eta iruditzen zait, poesia itzultza oso zaila dela. Izan ere, poesian ez dagote hitzak bakarrik, erritmoa, isiltasuna ere sartzen dira, eta oso zaila da. Eta nik itzulpenak irakurtzen ditut, baina oso zaila iruditzen zait. Nola bizi duzue atal hori? Bai, erabat ados nago. Oso luzaro daramat poesia liburu batean lanean. Eta ez da, poesia itzultzea ez da zaila bakarrik. Izan ere, poesia berez ezin da itzuli, berridatzi egin behar da. Ez dauka zentzurik, hitzez hitz itzultzeak, lerroz lerro itzultzeak. Iruditzen zait, testua errespetatu behar dela, eta jakin behar da, urruntzen handik eta berridazten. Eta honek, gogorarazten dit, Gabriel García Márquezek bere itzultzaileaz esaten zuena. Esaten zuen, Gregrik, itzultzaileak, badirudi eleberri guztia irakurtzen duela, alde batera uzten du eta gero berridazten hasten da. Badirudi hori egiten duela eleberriekin, eta hori gustatu egiten zait. Horrela egin behar da, zioen. Noski, oso prosa poetikoa, onirikoa da, errealismo magikoa lantzen du, eta lanketa hori eskatzen du hain zuzen ere. Baina ni irakurtzen ari naizen poesia hori denboran oso urrun geratzen da. Peruko poeta batena da, idazle batena da, 1780ean jaio zen, eta 1815ean hil zen, exekutatu egin zuten. Espainiarrek exekutatu zuten, eta oso urrun geratzen da, orain, denboran. Eta kulturalki baita oso zaila da jakit. Nola itzul daitezkeen, jada erabiltzen ez diren hitz asko. Bat adibide ditugu, zaharkituta geratu diren terminoenak. Eta itzuli behar da bai, baina modu jakin batean. Gainera, Mariano Melgarrek, jarabiez deritzogun asko idatzi zituen zer dira, poema batzu dira, eta ritmo batzuk hartzen ditu uste. Ritmo indigenak. Ketxuatik hartuak batez ere. Beraz, are zailago bihurtzen da lana. Urrutiago geratzen zaigulako nola dakigu nolako soinua zituen ketxuak duela 100 urte, nolakoa ziren gauzak eta nola txertatu poesian. Jendak esango luke hori ezin dela itzuli. Baina zuk esan bezala uste dut zailtasuna berez erronka dela. Eta azkenean lortzen duzunean poema ikustea, horrek dakarren poza, azken finean, askotan itzul dezakezu edo saiakera egin eta izoztuta modura geratzen da, estatiko geratzen da, ez da bizia, baina poesiaren kasuan esan nahi azalaratzen denean ikus dezakezu. Batzuetan erabaki behar duzu bilarizaren hori poemaren efektua den, edo ez. Eta beraz, askotan negoziatu behar duzu, behar bada esan nahia,
lehenengo estrofa hartu, eta horren esan nahia beste nunbaitera pasa behar da, eta lan konplexua da, oso lan zaila da. Eta hori ez da ordaintzen. Horretan pasatutako denpora ordainezina da. Baina poesia bera gauza bera da, ez da? Beste maila batekoa da poesiaren efektua, poema bat irakurtzeak dakarrena. Eta sentimendu batzuk izan ditzakezu momentu batean, eta ero zaila da hori prosan edo narratiban lortzea, ez da? Ez da zinezkoa, baina zailagoa da. Hori sentitzen duzunean benetan pozgarria da. Zera pentsatzen ari nintzen? Kostatzen zait pentsatzea zerbait itzulezina dela. Hizkuntzak berak arazoak dakartza, ama hizkuntzaren kasuan baita ere, baina dena itzul daiteke, ez da? Baina bapatean, behinat aritu da lehen poemen inguruan eta itzulpenen inguruan, ez da? Ez dakit, ezin naiz geldi geratu eta poeta batzuk irakurri gabe geratu, errusierazkoak esate baterako, eta etorri zait burura itzulpen paregabe bat, tanden modura egin zuten Monika eta Guido García Valdesek. Itzulpen lan ura, ze liburu izan zen, zirkulo izan ziren, errusieratik itzuli zuten. Eta Alemaniako lagun batek beti esaten zidan. Junbet gustatzen zaizue, alemana etzaizuelako gustatzen. Ingeles ez oso ondo itzuli da, bai alemanira irakurriz gero iritzi aldatuko zenukete. Beraz, desesperazioaren erritmo hori bilanen kasuan, bapatean, prologoan amatobak esaten duenean. Hau kontatzeko gai izango altzara, esaten dio espetxean emakume horrek. Eta bai, aldut. Hori esaten duenean. Beraz, nik uste dut bai, hurbil gaitezkela. Eta behar bat egin behar dugun gauza bakarra da, hizkuntza oso ondo kontrolatzen duen norbaitekin lan egin, ama hizkuntza duen norbaitekin hitz egin, berak azaldezan zer gertatzen den pasarte horretan, eta gero norberak kontatu, destreza horrekin. Baina, bai, gauza itzulezinak egongo balira, hainbat eta hainbat egile eta poeta irakurri gabe geratuko nintzateke beraien ama hizkuntza ez dudalako menderatzen. Frantsesa edo inglesa ikasten saiatu arren, poesia beste zerbait da. Beraz nik uste dut erronka bikaina dela, baina posible izan behar da, modua bilatu behar da, Valerik egin bezala. Bai, eta azkenean posible da. Zeptaieba gabe bizitzea imaginatu hori, ezinezkoa da. Hilko nintzateke. Hil behar bada ez, baina zuk ez baduzu zerbait irakurri, ez dakizu hori gabe bizi ezin zarenik, eta horrek ere badu bere sarma. Baina bai dena itzul daiteke, zaila izan arren. Bai, eta arte lan desberdinez ari garenean baita, edo beste signifikazio esparru batzuez. Uste dut, denbora agortu zaigula, pasatu zaizkigu 10 minutuak, ni hemen egongo nintzateke zurekin hitz egiten luzaro, baina pertsona hauek etxera joan behar dira. Eskerrik asko. Eta benetan eskerrik asko zuri. Eskerrik asko jaialdiari baita, eta sariagatik ere eskerrik asko. Oso eskertuta nago, eta gainera ez da impostorea. Ha salido.